Bueno, kafe batzuk hartu ditugula, pasta batzuk, pixkat indar berrituta. Igual merezi du, justo ondoan oain aurkeztuko ditut, baina oain dela gutxi etorri dira, eta igual pixka bat jartzeko kontestuan ze gertatu den, zertaz hitz egin dugun goizean, ez dakit merezi du, ondo gaizki egingo dan, ez dela zuen lagundu, bai, zerbait ez badut ondo esaten. Bueno, egon gara, aurkezpen txiki bat egin dugu, da mai inguru bat, pixka bat taupada atzerakoia definitu dugun, hori ere, zalantzan jarri da, hasieran estrategikoki atzerakoia terminoa, ez? Eraginkorra ote den, edo horrek atzera begira, aurrera begira, blokeak politikoki asmatzen duen, aldatu nahi duen hori aldatzen, orain bat ideia, ez dakit, labur batzuk apuntatu ditut, eskuin muturraren edo taupada atzerakoi horren, esan dugulako ez dela bakarrik eskuin muturraren fenomenoa, baizik eta fenomeno global badela, eskerrean edo eskerra ulertu den eremuetan ere eragin duela, ez dela soilik ulertu behar termino elektoraletan, baizik eta balio, mundu ikuskera, proiektu politiko eta bar, ez? Nolabait osotasun batean ulertu behar dela, eta gero hain bat ezaugarri aipatu dira, oso laburra izango naiz, bestela ez dugu izango, eta hemen hitz egin behar dutena nire ondokoak dira eta esnik, baina, rebelde bezala aurkezten dela, uste dut inigok esan duela ez dela rebeldea, baizik eta exhibicionista dela, pixka bat krisi garai baten, komplejurik gabe, edo komplejuak eta privilegioak galdu dituen jendarte bati, hori komplejurik gabe, agertzera dei egiten diela, ere hitz egin da hor, taupadak, arrazionalismo neoliberalaz, taupada eta errendimenduaren gizartea, eta pixkat ere hitz egin, taupada jeistea ere izan beharko litzatekeela gure egiteko bat. Desiretan ere zentratu da, pixka bat, nola ultraeskuinak asmatzen duen diskurso, desira, afektuak artikulatzen, ez dakit adibidez aipatu da, Nikolek aipatu du askatasunaren kontzeptua nola erabili berresaia nahitu, eta gero uste dut inogok esan duela, uste dut Ayuso hori erreferentzia bat, plazan zerbeza bat, ez nolai kontsumitzailearen identitate hori erabiltzen eta horren bueltan ardazten bere praktika, eta gauza gehiago esateko, baina ez dakit, igual beste idea interesgarri bat ere aipatu da, uste dut Nikolek ere esan duela, eskuin muturra bentaja batetik abiatzen dela. Berak aipatu du, ulertu dioan bezala, bentaja hori dela, gure gizartean badagoela ikuspegi hegemoniko bat dela neoliberala, berak arrazionalitate bezala definitu du, eta gero ere Ainhoa eta Inigo aritu dira horren inguruan, Ainhoa gehiago ere instituzioen aldetik, Ainhoak ere hitz egin du landa eta landa eremuan eman den, pobretze, prekarizazio, abandono, eta abandono hori ere, nolai besteko baldintza bat ere, eskuin muturrak horren gainean, ikusi dugu fenomeno batzuk nola, alako eremuetan, eskerrekoak ziren edo eskerrari bozkatzen zioten sektore askok, eskuinera pasatzen diren. Eta abar, ideia asko aipatu dira, baina orain, beste gai batera egingo dugu jauzi, eta guk ez dakit ondo edo gaizki edo beto edo azertatuago edo ez, deitu diogu mai inguru honi zein baldintzak indartu duten taupada atzerakoiak. Eta honetan nahi genuen zentratu, azkenan ikastaro xume eta labur bada, eta erantzun guztiak ezin dira eman, baina komunikabideetan, baina komunikazio moldetan ere ez. Nola aldatu diren, eskuin muturrak hor estrategia erabiltzen dituen, gure indarrak, ez bakarrik diskursioak, baizik eta baita ere egiten dituen apustuak komunikabideetan, apustu ekonomikoak edo instituzionalak dena delakoak, ez? Horretara dauzkagu eskerretik hasita Goizeder taberna dela Media Baskekoak kasetaria eta historia eta kasetaritzan ikasketak, ez? Dituna, bere eskuinean Iñaki Soto filosofian lizentziatua eta garako zuzendaria, eta nire eskerrean Maialen Arteaga kasetaria, eta iritzia medio desberdinetan, gara Euskadi Irratia, gara Argia, uste baita ere. Eta, beste gabe, hasiko gara eta nila isiluko naiz, bai. Mai inguruan lehen zati honetan, pixka eta azterketa edo diagnostiko batetik hasten gara, bai. Pixka bat,
komunikabideak eta sare sozialak, bakigu oso orokorra dela, baina ez dakit bata bestearekin, edo bata besteari eraginez, edo zenbateko eragina dagoen, baina hor, egon dela aldaketa handi bat, eta lehenengo galdera diagnostiko txiki albada titular pare bat eta titular hori garatzea, edo bestela librean nahi duzuen bezala. Pixka bat, nola ikusten duzue zuek komunikabidetan edo komunikazio moldetan eman diren aldaketa horiek, adibide asko jarri daitezke, ez dakit, fake newsak, informazio, ahalik eta gehien dagoen edo gehiago dagoen garai batean desinformatuago dagoela eskotan esaten da, galdera hori da, ez dute gehiago esango. Bai, ze aldaketa eman dira komunikazio moldetan, nola eragin duzuenetan, eta nola ikusten duzue zuek, nahi bauzue 3 erantzun, azteko, goize derretik nahi bauzue eskerretik hasita, eta parkatu bai. Egunon. Hasi behar baldin bada nunbaitetik, errango nuke sare sozialek gure lana zaildu dutela, asko aldatu dute, naiz eta kontraesankorra badirudien ere gaur egun errezago da informazioa asko aurkitzea, eta lehen denbora asko behartzen informazio bat verifikatzeko, jendea deitu bartzen, dokumentu parrasta bat eduki bartzen bulego gainean historiala ukaiteko, dosier bakoitzaren historiala ukaiteko, gaur egun 2 klikekin lortzen dugu informazio asko gure albistea kontestualizatzeko. Baina aldi berean gehiegi heldu da, informazio gehiegi, batez ere sare sozialek areagotzen dute fenomeno hori, eta tartean informazio okerrak, fake newsak edo gaizki landutako informazioak. Eta intentsitate handiko jarioa da, batzuk intentzio batzuekin zabaldutakoak, eta ondorioz guri zurtzia gehiago eskatzen digu, eta gure irakurlearen disposizioa aldatzen du, zeren gero eta gehiago jendea informatzen da kanal horietatik, sare sozialetatik, eta sare sozial horietan mezu laburrak dira nagusi, eta irudiak leku handi hartzen du, beraz irakurleak kontsumitzen du informazio bat, pixkat zerbait atsegina balitz bezala, jarduera atsegin bat bezala, distraitzeko, eta ondorioz bere jarrera irakurtzen duenean informazioa, ez da berdin, ez duzu hain errez arreta erakartzen, eta ondorioz gai sakonak edo helduleku konplexuagoak ez dira hain errez iristen irakurleen gana. Beraz, eta bestalde gainera sare sozialek areagotu dute interakzioa, beraz, gauza hona da hori, kazetariek beti izan dute interakzioa gizartearekin, irakurleekin, lehen gutunak ziren asko, edo eztabaida publikoan eztabaidak segitzen altzuen, gaur egun edo nork, edo zen baldintzetan anonimotasun batekin eta urrunetik bere iritzia ematen du, eta ondorioz eztabaidarako kuadro eskaz batekin. Bestearen iritzia entzuteko gaitasun gutxiagorekin. Beraz, horrek guztiak gure lana zailtzen du, eta baina aldi berean sare sozialak lantresna bat dira, eta egunerokotasunean erabiltzen ditugunak. Eta horrek, noski, gure idazteko moldean, informazioa aurkezteko moldean, eragina ere izan du, eta badu, hitz gako batzuk erabiltzen ditugu Googleen referentzializatuak izateko, irudiak erabiltzen ditugu sare sozialetan, bideoak sare sozialetan
eraginkorragoak izateko, multimedia gehiago ere, kanal ezberdinetarako, eta horrek gure lehen irabazi genuen denbora informazioa bilatzeko, galtzen dugu agian biderkatuz gure edatzeko bideo horiek, kanal horiek. Eta nik aipatzen sare sozialak eta kazetaritza bi irudi heldu zaizkit burura, eta da aspaldiko 19. Mendeko karrikako egunkari saltzailearena, guk sare sozialak dira karrika handi bat, jendez betea, zurrumurruz betea, jendea gaizki esanka, ongi esanka, batzuk informazio zuzenarekin, besteak ez, eta gu erdian gaude gure egunkaria saltzen, kanal horietan, gure informazioa saltzen, eta albezain gora oio egin behar dugu iristeko zurrumurro horiek edo arramantza horiek baino gorago. Eta tartean arriskoa da, oso hurbil dauden kaleko kide horien kritikak eta bortizkeria jasotzea, ez? Eta bestalde, jende horren guziaren erdian, beti bada arrisko hori, herritar ezituak edo eziak diren herritar horien artean bada ere populua, eta populuak karrikan epaitzen du, eta epaiketa popular horren erdian guk lortu behar dugu razionalitatea, zientzia, eskubideak, historia eta perspektiban jartzen gertakariak ez izateko plaza erdiko epaiketa popular bat araui gabe eta eskubideen errespeturik gabe. Eta hortan bada borroka gune handi bat sortzen dena sare sozial horietan. Bueno, niretzat aldatu dana da, batez ere komunikazioa aldatu da, eta hor harrapatu gaitu komunikazioa dedikatzen ginen enpresak. Uste dut geneukan bitartekaritza funtzio hori ahuldu egin dela. Alegia, gu ez gara honezkero erakundeen, eztabaida publikoaren eta jendearen arteko ginen bitartekari privilegiatuak. Eta aldi berean, enpresa bezala iraun alizateko, mantendu ditugu nire ustez gure eperdira gure kontra egin duten zenbait dogma. Niretzat evidentena da, prensaren kasuan, guk aspaldi utzi genion masa medioak izateari. Gu gara eliteentzako medioak. Eta ez gu. Diario Vasco ere da, eta El Mundo ere bada. Alegia, gure eragina da, hain zuzen ere, bitartekari batzuen bitartez sortzen den eragin bat, ez modu zuzen batean edo modu zuzen ahulago batean ematen da, eta gure inpaktua dago lotuta elite batzuei. Karo, askoz ere hobeagoa masa komunikabideak izatea, nahi baldin baduzu publizitatea saldu, nahi baldin badituzu arpidetzak egin, nahi baldin baduzu eragin politiko bat izan. Nere ustez hori prentsari gertatu zitzaion, eta orain gertatzen ari zaio telebistari. Nik esango nuke, honezkero telebista hildaz badago, hiltzorian dagoela, daukan eragina oso mugatuta dago adin franja jakin batzuei, eta berriro ere eragiten dio batez ere elitei. Eliteak esaten dudanean, ez dugu pentsatu behar, Iberdrolako dorrean, puro bat erretzen dagoen gizon heldu bat, traje batekin. Pentsatu behar dugu, gure kasuan adibidez, nik beti esaten dut, lehenengo mailako futbol taldeei begiratzen badiogu, gure eragina handiagoa da relatiboki bestuarioen barruan, masa sozialean baino. Alegia, beti daude hoietako kirol elkarte guzti hoietan, profesional hoietako bat, non guretzat, gurekin lotura binkulo berezi bat daukan, eta bere eragina hori da. Baina izan daiteke ere, sindikalista bat, izan daiteke irakasle bat, alegia, elite horiek ez dira klase sisteman ulertzen degula elite bezala, baizik eta bere ingurunean eragin gehien daukan jende hori.
Nire ustez arazo nagusia da, enpresa bezala, gure bideragarritasuna kinkan dagoela. Gure kasua pizkat berezia da, baina esango nuke orokorrean bideragarritasun hori oso konplikatua dagoela, eta horretan ere dago lotuta gure eraginari. Eta nire ustez, gu komunitate bati zuzendutako komunikabide bat gara, baina komunitate hori zabaldu nahi baldin badegu, begiratu behar diogu beste faktore bati, eta da audientziak. Eta gaur egun audientziak ez dira mugitzen, leheno mugitzen ziren bitartekaritza eskema horretan, orduan. Adibide bat jartzeko ere nola aldatu den, ez? Gaur egun askoz ere jende gehiago dago pentsatzen guk zer ez genuken idatzi beharko, guk idazteko daukagun jendea baino. Erakunde guztietan, berriro diot, hasi futbol taldeetatik eta erakunde sozialetaraino, jende gehiago dago pentsatzen nola atera den gurean beraiek nahi zuten hori, guk gure lana errazten dagoen jendea baino. Eta nire ustez hori izan da aldaketa sideral bat. Horrek balio du tarte bateako, eta hori da honen arazoetako bat, eta da nik beti planteatzen dut berdina, ez? Zaudenean Europan jolasten, ateratzea bestuarioan Nico Williams baloi batekin toke batzuk egiten eta TikTok bidez zabaltzea, bikaina izan daiteke, eragin handia izango du. Baina bigarren mailara jaisteko zaudenean edo dana jun zaizkizunean, krisi bat daukasunean, zure komunitatea ez dagonean alde, armailarekin arazoa dauzkasunean, presupuestoa pikutara joan denean, hor zure zilegitasuna ahuldu egiten da, eta berriro ere behar dezu bitartekari bat. Eta bitartekari horiek jarraitzen dute komunikabideak izaten. Alegia, bitartekaritza hori ahuldu egin da, baina jarraitzen dugu izaten zilegitasun bat, nahita ahuldu egiten dena orokorrean potere egituren mesederako ez gaudelako, baina aldi berean gero iruditzen zait behar gaituztela. Orduan, gaude, asistentzia arnasa hartzen asistituak nire ustez, gure sistema klientelarrean leno zegolako finantziazio klientelar bat, eta geroz eta gehiago gaur egun dagoena da urteroko erreskate bat, alegia, erakundek erreskatatzen dituzte behin eta berriro komunikazio enpresa nagusiak, baina horrek muga bat dauka. Lehen egiten zen publizitatearekin, orain egiten da diru laguntzen bitartez, begiratzen baldin badiuzu erakundetatik jasotzen ditugun diruetara, ikaragarria da dagoen aldea batzuen eta besteen artean, baina batez ere ikaragarria da konpetitzeko aukera nola ahuldu egiten duen, eta ikaragarria da ere beste kasu horietan ze puntutaraino beraiei eroriko balitzaie bere diru laguntzen edo bere publizitate horren parte bat, eren bat, kiebran sartuko zian komunikabide horiek. Orduan, iruditzen zait, enpresari begiratzen diogunean, askotan jotzen dugula enpresaren irakurketa tradizionalari, alegia Chomsky konzentrazioari, horrek badauka garrantzi bat. Baina begiratu beharko genioke gehiago, ze puntutaraino kiebran dagoen sektore batetaz ari garen, eta sektore horren kiebrak ze suposatzen duen termino demokratikoetan, iritzi publikoaren aldetik, hezkuntzaren aldetik, eta eliteak izan edo masak izan nola eragiten dion herri batek daukan gaitasunari garatu alizateko termino intelektual, kultural eta politikoetan. Bale, aipatu danetik aparte, nik esango neuke igual lehengo eta behin, karo, ni askoz berandu hau sartzen az komunikazioan mundu honetan adin kontua gaitik, eta ni gogoratzenaz, kasetaritza ikasten hasi nintzenean, zelan esplikatzen zozkuen behin eta berriz komunikazio sistema zala vertikala, ez? Igorle eta hartzaile sistema bat, eta ondorioz laugarren botere moduan be deitu izanakona, ez? Hiru boteren artean laugarrena edabideek osatzen zeurien, kontrolatzen zeurielako iritzi publikoa, eta vertikalidade horretan, goitik datorren dana, herritarrei helarazteko sistema hori oso vertikala zen, ez? Bai, prentza bidez, telebista bidez, irrati bidez. Claro, hor sare sozialak sartzen direnean, eta guk natibo digitalentzat ja paradigma horretan ezi gara, sistema vertikal hori iraultzen da, eta moten da, olako sistema, ez dakit, korapilatzu, zirkular, ez dakit ze forma dekon,
baina igorle hutsak ginenak bapatean bilakatu algara, hartzaile hutsak ginenak bapatean bilakatu algara informazio igorle, ez? Eta informazioaren boterearen kokalekua aldatzen da, ez? Eta hor, sistema kapitalistak eta hegemoniak birpentsatu behar deu guzti hori zelan dominatu. Guri hori esplikatzen zozkuen garai hartan informazioaren demokratizazio prozesu moduan, gogoratzen asunian holan azaltzen zala, igual orain jazterketa distantziatik igual definitu geinke beste era batera, nik ezaugarri potente moduen esango nuke hori, ez? Eta hor, uste dut, badauela arrakala bat, komunikazio sistema vertikal horretan ezien belaunaldien artean, eta igual horren ostean gatozen belaunaldien artean, ez? Non ezigaren beste sistema naste borraste horretan, ez? Hor, lehen aipatu duzu aurreko hitzaldian aipatu dela, uste dut, denboraren faktorea badala aldagai nagusi bat, ez? Gizarte baten non hiperazeleeratua dagoen, exigitzea pertsona bati, eskatzea 4 minuto gelditzea zerbait irakurtzen, badiru dela mirari bat, ez? Osa, norbaitek ematen dituenean zure webunean 4-5 minuto da, pila bat denpora eman duela, osa, horrek dira zenbakiak, ez? Eta, karo, zuk esaldi konplexuak irakurtzeko ohitura ez badekozu denbora eta mundu konplexua ulertzeko, ez basun hartzen denbora, mundua bere konplexutasunan ulertzeko, behar dozuna da erantzunetarako soluzio azkarrak, simpleak, ez? Eta bilakatzen zara nolabait, olako simplismoaren jonki bat, ez? Eta horrek dakarrena da, sarritan, galdera konplexuei erantzun errezen bidez topatzea soluzioa edo, ez? Eta uste dut hor, eskuinak, edo, joera reakzionarioak edo indarre reakzionarioak jakin deuriela oso ondo erantzuten. Gero uste dut, garai hau definitzeko momentuan, beste faktore importante bat badala guztionek eragiten duen egiaren krisia, ez? Niri, inkluso, konsideratzen azela pertsona bat arduratzen den egiaztatzeaz, filtrazio lan hori egiteaz, kostatzen jate, konfiantza harreman bat sortzea zenbait edabideekin, irakurtzen dute zen zaretan kontsumitzen dutenarekin, ez? Badabor, egiaren krisi bat, eta hor, ez badauen apustu sendo bat komunitateen partik, komunikazio sistemetatik, egituretatik, konfiantzazko sare bat sortzeko, edo harreman bat sortzeko herritarrekin, egiaren krisi horre dakarrena da, batetik, bilakatzeagu oso zaurgarri, ez? Eta ez eukitea gaitasunik, filtrazio, igual bitartekari lan horiek egin ez duzten kasetariek egiten zeurien lan hori egiteko, ez? Biakatzen zara bapatean zu filtrazio hori egin behar dozuna, eta egiaren krisi honetan eta gain informazioaren garai honetan, da exigentzia izugarri bat, ez? Badirudi eskatzea konfiantza hori eta ariketa hori egitea. Eta gero bestetik, igual hau da oso geho filosofikoagoa, da hipotesi bat pixkat urruntzen dana, baina uste dut badala komunikazio gara jau, karakterizetan duen beste faktore bat, belaunaldian behintzat, eta da desesperantzarena edo, ez? Iruditzen jate, badauela joera bat, ez altxatzeko burua, eta ezintasun kolektibo bat dau etorkizuna irudikatzeko, ez? Eta hau badirudi adibidez dela adibide bat ez dauena lotuta, baina agertzen direnan adibidez kondoiaren erabileraren datuak, eta saiatzen garen ulertzen, supuestamente heziketa sexual hobeago baten hazidan belaunaldi batek zergaitik gutxitzen duen kondoiaren erabilera, edo segurtasun, uste dut hor funtzean badagoela orainaldira errotuta bizidan belaunaldi bat edo bizi eredu bat, ez? Ez dekona hainbat arrazoiengatik, bizi proiektu bat irudikatzeko aukerarik, ja ez duzula ahalegin ikiten, ez dikozu aukerarik, ez? Irudikatzeko, bez. Orduan, etorkizuna irudikatu ezin badozu, zergaitik saiatuko zara orainan etorkizun hobeago baterako erabakiak hartzen, ez? Izan ariketa konplexuak egiten mundu ulertzeko, izan lerratzen kausa kolektiboen alde, izan Leire Vargasek aurrekoan berrian aipatzen zeuen autozaintza zena lortzen den aktitude individualekin, eta zelan gara amatzen horrek isolamendura, ez? Eta uste dut, esaten zeuen horrek autozaintza bidez egiten diren praktika individualak eta isolamendura garamatzaten horiek
kentzen dut ziela denbora, benetan munduan edo gure inguruan gertatzen da bizen gauza importantei, ez? Gure bizitza baldintzatuko duten gauza importantei. Eta funtzionatzen duri olako belaino bat moduan, ez? Autozaintzen ari garen itxurapean edo, ez galari zaintzen ez ingurua, ez gure albokoa, ez aurrean eukiko dugun etorkizuna. Eta uste dut horrek, argazki horrek baldintzatzen duela gaur egungo komunikazio paradigma. Entzuten da? Bai. Bueno, bakizu hau, aldez aurretik galderak eta bialtzen dirala eta normalean, baina gero hemen galdetzaia adi egon bar dela, pero nik uste batzuetan ordena aldatzea ere merezi duela, nahiz eta ez edukia, zik lasai egon. Baina bai ordena pixka bat, nik uste 3 karriletan pixka eta aipatu dituzuenak hartuta, zuta aipatzen duzuela batetik medioen krisia, eta hortik egin daitezken irakurketa desberdinak. Gero komunikazio molde egitura tradizionalen honekin lotua, baina deslegitimazioa, eta hor igual gehiago sartzen dut eskuin muturarekin izan dezaken lotura, baina batez ere, eta hori litzateke 3. sare sozialak. Orduan hemen ja zuzenean bakoitzari galdera bat luzatzen dizuet, eta gero ikusten aurrera begira denbora ere zaintzeko ia nola goazen. Baina, igual, Iñakirekin hasteko, eta oso labur, fenomeno honekin gertatzen den gauza bat, ez da bakarrik publikoaren, hau da, zientziaren, kazetaritzaren, badago deslegitimazio bat, ez azkenean, errealitatearen ukoan, guk esaten du askotan, eskerrak egiten du diagnostiko bat, gaixotasun bat, edo gaixotasun anitz irakurtzen ditu, eta horretarako tratamendu bat. Eskuinak ez du tratamenduan hartzen, eta beraz gaixotasuna ukatu egin behar du, eta gaixotasunak ukatzeko deslegitimatu egin behar ditu, gaixotasun horiek seinalatzen dituzten bitarteko horiek, tartean kasetaritza. Hori da galdera, pixka bat, deslegitimazio hori edo nola bizi duzue, eta hor nola eragin duen horrek, zaldaketa karri dituen. Gu abantail bat daukagu horretan, eta da, lehen da bizi egin eta ondoren gara beti egon da arazoen iturri zat joduen jende talde bat, ez Madriden, baizik eta gure komunidadearen barruan. Orduan entrenatuta gaude deslegitimazio prozesu horri aurre egiteko. Iruditzen zait, ez ditugula ulertzen komunikabideak orokorrean, komunikabidentzat zentrala da autonomia bat izatea. Eta autonomia hori eta binkulo bat izatea kontrasan bezala ulertzen ditugu. Behar ditugu independienteak edo autonomoak izango diren komunikabideak bestela planteatu diren gauza horiek guztietan atzera egiten delako eta zilegitasuna erori egiten delako eta sinesgarritasuna galtzen delako, baina aldi berean zailtasuna dauzkagu binkulo sendo bat lortzeko autonomoak diren gauzekin. Eta horrekin batera, jendeak esaten du individualismoa. Nire individualismoarena iruditzen zaitela joera bat orokorrean beti egon dela. Orain dago ensimismamiento. Ez dakit euskeraz ez dut topatu formula bat ondo esateko, baina dago ensimismamiento hori oso ondo ikusten da adibidez gure negozio honetan. Eta da, leheno ez da bai azan lokalarena edo ez lokalarena. Jende asko guri aurpegiratzen zigun gauzetako da zan, ez gine da kapazak lokalak iteko eta horregatik bozentosan la hostia. Bueno, gu bizi gara herri batean, non naiz eta daukagun erabat etxaila den komunikazio sistema klientelar bat, gure posizio ideologikoak eta gure komunidadearen gaitasun politikoa askoatik gainditzen du, gu daukagun pisu erlatiboa. Baina aldi berean, sinistu nahi dut, gure pisu espezifikoaren bitartez, gaitasun hori garatu egiten dela, gu daukagun pisu enpresarialatik harago. Edo nola ere. Gaur egun ensimismamiento horretan, jendeak ez du eskualdeko notiziri jakin nahi. Alegia, zu nahi dezu, garezekoa bazara, igual dizu, Lizarran ze gertatzen den. Eta orduan, bidera zintasun hori areagotu egiten da. Azken batean,
denbora guztian zu eskatzen zaudena da, zuretzat eta bakarrik zuretzat esanguratsua izango den informazio sistema bat bidera ezina dela orokorrean sustengatzeko. Orduan, zilegitasunaren arazoa etortzen da, nahi ditugunean lotu guretzat inkompatibleak diren horiek. Eta nire ustez bai dago adibidez autonomia eta binkuloaren artean, autonomia horrekiko mesfidantza badago eta binkuloa ahuldu egiten da aldi berean. Orduan, kontrasankorra dirudien arren, jendeak eskatzen ditu organoak, baina nahi du komunikabide autonomo batek izan dezaken eragin soziala izan. Orduan, harrapatuta gaude, beti egon garen eskema berdinetan. Eta nire ustez, gure komunidadeari dagokionez, oso lotuta dago edo espezifikotasun bat dauka, dagona lotuta eztabaida politiko amaiezin edo konponezin edo behintzat soluzionatu esten eztabaida politiko bati. Ja, bigarrengoz. Bueno, medioen krisien beste alde batero aztertzearen, goizederrentzat, hor, frantses estatuan bizi den edabideen monopolioa hitz egiteko, ez? Ez dakit desberdina den, edo ezaugarri dituen, eta horretan, hori, eskuin muturrak daukan presentzia, zuk aipatzen zenia horrekoan hitz egiten WhatsAppetik, eskuin muturrarekin duzuen harremana dela fisikoagoa, eta bizi errealekoagoa, edo, eta kontuan hartzeko iruditzen zitzaidan, eta galdera hori zen, pixka bat, medioen krisi hori eta harremana eta eskuin muturraren monopolio horrek, ze testu ingurutan jartzen zaituzten, eta hori. Hasteko, esplikatzeko pixkat zergaitik esaten nuen eskuin muturrarekin dugun harremana fisikoagoa dela gure kasuan, Ipar Euskal Herritik lan egiten dugu, Ipar Euskal Herriaz hitz egiten dugu batez ere naiz eta 7 herrialdeek interesatzen gaituzten, baina frantsesez. Eta sare sozialetan ondorioz Ipar Euskal Herria eta Euskal Herria frantsesez ez da existitzen. Ez da euskaraz komunikatzen dugunean bezala, euskarak lurralde bat ekartzen dio sare sozialetan Euskal Herriari, euskarari. Frantsesez ari girenean gaude itoak ez gira mapa batean agertzen. Eta ondorioz guk gure borroka eremuan ez dugu kontakturik sare sozialetan eskuin mutur antolatu eta eragile batekin, ez? Aldiz, gure lana tokikoa baita, errango nuke Suraski Berria eta naiz gara baino tokikoagoa, gure lan egiteko moldea ere pixkat ezberdina da, erakundeekiko dugun harremana, eta gure tokiko eragile txikiekin lotua da gure lana, eta ondorioz tendentziak hurbiletik sentitzen ditugu, fisikoki sentitzen ditugu. Eta alegia guk ez dugu pretentzioa Zinewsekin borrokatzeko, Zinews telebista kate, eskuin muturreko telebista katea. Eta aldiz, bai esfera horiek, frantsesez erraten da fasosfer, fatxen esfera, esfera horiek eragina dute gure gizartean. Bai, zera Zinews bezalako telebista kateek, informazio iraunkorreko eta bateko telebista kateek eragin handia dute sare sozialek gure tokiko bizian, egunerokotasunean, eta eztabaida publikoan ere bai. Hor, nabarmen eragin handia izan du eztabaida edo ideologia horrek Ipar Euskal Herrian azken 10 urteetan, eta ikusten genuen dola 10 urte eragile politiko batzuek
argiki markatzen linea gorri bat eskuin muturrarikiko, beraz egik zemuk izaten altzen noski Le Pen, baina gaur egun egik zemuk etorri zen Miarritzera, han agertu ziren hautetsi batzuk berez ez dutenak argiki, haien karta olako ideologia batekin lotua, karta politikoa. Eta bestalde, hauteskunen biharamunean ikusten genuen Miarritzeko auzapeza bere diskurtsoa egokitzen bezperan izan zen emaitzei. Alegia kontutan hartu behar dela eskuin muturra bozkatzen duen jendea badela, eta ezin da egin hori existitzen ez balitz bezala. Ez erantzun behar zaio eskaera edo eskaera horri. Eta ondorioz, Maider Arustegi auzapeza alkatea prest zen gobernuan negoziatzeko, Frantziako Pariseko gobernuak negoziazezan eskuin muturrarekin, Rassemblement National, Le Penen alderdiarekin, gobernua aurrera segitu alizateko. Eta hori lerratu da, eztabaida politikoa lerrotu da eskuin muturrera argiki, eta hori sentitzen dugu gure hainbat arlotan ez bakarrik posizio hartzeetan, baina ikusten dugu ere Miarritzen, horri iduri du Miarritzen ala ere konzentratzen dela fenomenoa, naiz eta Europar hauteskundeetan Ipar Euskal Herrian lehen aldikotz eskuin muturra iritsi zen lehen indar gisa, eta ondorioz herri askotan iritsi zen lehen indarrera, beraz ez da bakarrik Miarritzen gertatzen, baina Miarritzek badu Frantzia mailako dimentsio bat esanguratsua da Frantzia mailan, eta ondorioz indar botere bat bada, eta ondorioz erronka handi bat Frantzia mailako alderdientzat. Eta tentsio hori edo indar harreman hori nabari da ere beste arlo batzuetan, alegia kirolean, hor ziurazki entzun duzue Biarritz Olimpiken Pierre-Edouard Stegen ultraberatsa, enpresaburu ultraberatsa, sartu zela sozio gisa, finantza diruztatzaile gisa, eta auzapezak, alkateak sartu zuela, berak albidetu zuen bere etorrera. Belgikan bizi da, frantses bada, Belgikan bizi dena, ez du ezer ikustekorik Miarritzerekin, baina iduriz Miarritzen bada erronka bat. Eta gaur egun barnetik saiatu dira pixkat baztertzen, zeren eskuin muturrak ez du inoiz bere izena esaten. Ez du inoiz esaten, egunon eskuin muturrekoa naiz. Eta jendea ohartu da eskuin muturraka zela, eta berandu, eta hasi dira saiatzen baztertzen Pierre-Edouard Stegen, baina okerrago izan da emaitza, zeren ez dute lortu dirua biltzen Stegen baztertzeko, eta azkenean botere gehiago lortu du Biarritz Olympique Rubi taldearen barnean. Kirola da, baina oso lotua da politikarekin, eta kirolak badakigu badu eragin oso handia, eragin sozial handia. Badakigu ere Stegenek badituela proiektuak Miarritzen, eta ondorioz hori traduzitzen da edo bilakatzen da tratu historio bat erabakitzaile politikoen eta diruztatzaile horien artean. Arriskua hori da. Eta tratu ekonomikoak izaten aldira, tratu politikoak, Stegenek badulako proiektu oso zabala eta epe ertain luzekoa Frantziarentzat nahi baitu kultura borroka bat bultzatu, edo borroka kultural bat bultzatu nahi du, ideologikoa, Frantzia mailan eskuinei
bidea irekitzeko. Eta horretarako formakuntzak finantzatzeko prest da, think tankak, gizarte mailan eragiten duten elkarte edo enpresak, orotara 10 urtez, presten 150 milioi euro sartzea. Beraz, berak badu diru askoz gehiago, eta gaitasuna badut erakutsi du ideiak konkretizatzen zituela. Beretzat, ez dut zehaztu, eskuinak batzea da eskuin tradizionala eta eskuin muturra. Eta horrek badu konkretizazio bat miarritzen berriz ere, CRSI think tanka etorri baitzen otsailean, eta hasi zen ja bere lana egiten tokiko hautetsi batzuk presente zirela, bilkura bat antolatu zuten, bilkura publiko bat, eta hasi ziren ja haien eskuin muturreko ideiak, baina hor ez gordezka, oso argiak zabaltzen. Eta guk terrenoan hori dugu sentitzen eta ikusten. Hau badabil, bai, horrela zuen artean mugitzen duzu eta ni. Hirugarren ardatza, ez pixka bat, nahi patut ez dakit batea doazen, baina zuek harreman bat ere beste faktore batzuen artean, sare sozialen agerpena, tezeren maialen zuk eta komunikabideen zentraltasun edo mediatzaile izaera horren galera aipatuzu. Sare soziala sortzen dira, plaza publikoa ere nolabait bilakatzen dira, badira plaza publiko bat, iritziak horreman eta horrek zilegitasun bat, eta errealitatea sortzeko gaitasuna ere baduelako, hori hasiera baten gertatzen da, ez? Baina zuk aipatuzu beste ezaugarri batzu dituen komunikazioa ere sortzen da, azkarra, ez dakit simplistagoa da aipatu duzu, historio, laburrak, afektuak mugiarazten dituen komunikazio molde bat, eta hasieran demokratikoa zena, pixka bat azten da bilakatzen, plaza publiko toksiko bat, ideiatzerakoiak ere pulsatzen dituna, eta bar, paradigma aldaketa hori zuk nola irakurtzen duzu. Bai, bilakatzen da plaza publikoa, eta de hecho, uste dut, egondala igual orain gutxiago, baina egonda joera mundu virtuala gisa izendatzeko, ez? Mundu errealitatetik aparte egongo zen zerbait izango da moduen, ez? Mundu virtuala eta mundu erreala, dikotomia bat eta inkluso jerarkia bat esango neuke, ez? Gutxiesteko mundu virtualean gertatzen dena. Hori uste dut bistakoa dela bukatu dela, mundu virtual izendatzen dugun hori, mundu errealaren ispilu edo erakusleio bat da. Eta mundu virtual hori, mundu erreal orain arte izendatu izan da bezala, patriarkala, kapitalista, mundua bera da, ez? Da munduaren beste gorputz edo atal bat, ez? Eta gainera ustot, badekola gaitasuna agenda sortzeko eta agenda baldintzatzeko, ez? Adibidez, Trumpen lehengo legegintzaldian, ja ez da agerraldiak prentsa aurrean kazetarieri botatzen dozu txio bat, eta hor dekozu ez daki zer gatazka politikoen aurrean dauen posizio ofiziala, ez? Trumpena edo erreakzioak edo zeinen aurrean politikarienak, ustot, bilakatu dela, ez dela virtuala existitzen ez dena, zeren igual mundu virtualetaz hitz egiten genuenean, bideojokoak edo benetan imaginatzera edo imaginarioa zan zerbaitera eramaten gintuen, ez? Jokuetara edo... Eta orain hori bukatu da. Eta uste hori asumitzea importantea dela, eremu hori eraldatu nahi baldin badugun. Ose rekomendatu dugu, ezin dugu eremu hori aldatu, ezin dugu egin hori existituko ez balitz bezala, ez? Eta iruditzen jate, edozein mugimendu eraldatzaiek, hori mundua ez dela nahi dugun modukoa, baizik eta den modukoa, eta nahi dugun modukoa izan dadin, den hori aldatu behar dugu, ez?
Bestetik, informazioaren demokratizazioaz eta guzti horretaz, bueno, nik askotan esaten dut, ez? Sare sozialen hater bat izateak ez gara matzala inora. Eta, bueno, badekola bere alde argia beba, eta ustot batzutan hemen botatzea be garrantzitsua dela, eta nik gogoratzen az, igual, gazteagoan nintzenean, justo Espainiar Estatuko laugarren olatu feminista, manadaren kasu horretan, sare sozialek ze paper jokatu zabien iritzi publikoa baldintzatzeko, mitxua, Espainiar Estatuan gertatu zen mitxu hori posible egiteko, hori sareetan eman zen, eta posible izan zen, jende bat egon zalako hor, historia kontatzen, babesten, eta mahai gainean kolpe bat jortzen sareetan, edabidetan kontatzen zanari, hasieran emon zan la manadako epai honen aurrean, eta horrek albidatu zuen bai ikusi alizetean mundu mailan nola edatzen zebilen, eta zegoen erreakzioa, ez? Eta horrek ekarri zeuen belaunaldi oso bat politizatzea adibidez feminismotik, eta nire inguruan adibidez badago belaunaldi oso bat politizatu da feminismotik agian sekula mugimendu feministan militatu gabe. Eta hori ez da egunkarietan irakurri deuelako edo bebai, edo etxean jaso dauelako hori bebai, baina da batez ere nik uste sare sozialek laugarren olatu feminista horretan bete zeurien papel garrantzitsua gaitik. Ustot, karri zeuela mugimendu feministaren zate bai informazio kanal posible bat, eta afektuekin asmatu zeuela eta jakin zeuela hor lotzen, ez? Orduan, tresna baliagarriak dira, eta iruditzen jate hor, ezkerra beste leku askotan eta espazio askotan moduan berandu ibili dala, ez? Eta datu bat botatzearren, gaur egun Espainiar Estatuan bataz beste gazte batek 5 ordu ematen ditu pantaila aurrean, eta pantaiak ez zinema ikusten baizik eta TikToken, beste hainbat eremutan, eta iruditzen jate gazte batek gaur egun 5 ordu ematen baditu bere mobiari begira, 5 ordu horietan eskuinari edo ideia erreakzionari hori ez borrokatzea espazio hori dela oparitzea, ez? Zertan danean lubaki bat bera ere zutzi eskuinari, bai kalean, instituzioetan, baina eski sareetan ere bai. Eta jente bat politizatzen ari da hortik, kontua da, ze balantzaren aldetara, baina jente bat politizatzen da eta edaten ari da hortik, ez? Bestetik, algoritmoan ikustot aipatu behar dela, ez? Algoritmoa da gauza bat oso, irudikatzeko oso zaila egiten jakuna, baina dau kalkulu zehatz bat horren atzean, ez? Eta betikotzen du sistema hau, ez? Emakumei bidaltzen jakuz emakume ontzat bidatuta daude mezuak, gizonei gizonezkoentzat, adinen arabera segmentatuta, ikusten dozun hori erreproduzitzen eta jasotzen dozu, dudan, de repente, bilakatzen da zerbait oso itxia, eta ez dozu kontrolatzen, ustez, modu neutralean jasotzen dugun hori ez da neutroa, da guri espresuki bideratzen jakun informazio bat, gugarelako, zisak, neska gazteak, zurien, nire adibidez, agertzen jatez argaltzeko produktuak, operazion bikini momentu honetan, da pasada bat, eta nire kuadriako mutiez, jakiz agertzen produktu horiek, agertzen jakiz, muskulatzeko, edo paser emprendedores, teknologia, pasada bat da hori ze segmentatuta dagoen, ez? Eta hor, kontzientzia bat ez badekogun horren aurrean, oso zaurgarriak gara, ez? Baina, nik uste hori, ondorien moduan, dala esparru bat kontemplatu behar dana, eta iruditzen dena eskerra dela oso berandu. Aipatu behar dabe bai, orain, informazioa demokratizazioa ematen danean, hori sistemak deko behar bat, guzti hori berri ordenatzeko, sartzen da kapitala, sartzen da eskuina, dauz inbertsio pila bat, eta ez da kasualidadea zeinek menderatzen dituen plataforma nagusiak. Baina, ez dakik galdera luzatu zuen, adibidez, gerora hortik alde egondalako debate bat, ez? Azken hilabetetan geratu edo alde egin, ez? Ez dakit, ninaz pixkat bietan jarrai leroa erabiltzekoa. Eta iruditzen jate oso erreza dela, igual hor ez dagoen belaunaldi batentzat, nire gurasoek zelan zabizi hor, zelan kontsumitzen dozu hor dagoena. Ez que zu ez ara nire belaunaldikoa eta nire belaunaldia hor dago, ez? Osea, nire mundu erreala, zuena hori izango da, baina nire mundu erreala hori da, eta niri ez kontemplatzea hori burroka eremu bat bezala, beste etorkizun batekin amesten duen persona edo militante bezala, ez que niretzat ez da aukera bat eremu hori oparitzea, ez? Orduan, ustot, hor eskerra antolatu behar dela eta hausnarketa
kolektibo bat behar dugula horren inguruan. Bueno, tokatzen zait beste erabaki bat hartzea, dugun denborarekin ez dakit urrengo blokean banan-banan galdera egin edo zuzenean bukaerako galdera ikusita interbentzioak, eskatzen dutela denbora bat, ez dakit zema denbora daukagu. Bueno, hasiko gara galdera zuzenekin eta gero bestela. Lehen aipatu dituzu goizer sare sozialak, ez dakit agian ez duzun edo horretan sakondu nahi pixka bat, ez? Ipar Euskal Herrian sare sozialetako borroka beste modu batean ematen dela, horrek duen inpaktua, zertan, galdera sinplea da, zertan da desberdina eta zuk irakurketa egiten duzu. Zegati da horrela. Beraz, sare sozialak zertan diren ezberdinak, beste eskala batean ari gira, eta gure mailan dauden komunikazio tresnak ez dira mundu mailakoak. Mundu mailan ari direnen gisakoak. Edo Frantzia mailan, edo pentsatzut, Ego Euskal Herri mailan ere beste intentsitate batekin lan egiten dutela komunikatzen duten horiek. Eta ondorioz gure zaitasuna da sare sozial horietan existitzea. Gure berezitasuna da hurbileko hedabide bat girela eta sare sozial horiek urruntzen algaituzte. Oso zaila da algoritmoen kontra borrokatzea, jario handiko kanalen kontra borrokatzea, eta batez ere tendentzia denean eskuin konservadore reakzionarioaren mezuak lehenestea. Ondorioz, saiatzen gira biderkatzen gure kanalak, azken urteetan bide ezberdinak landu ditugu, eta tresne ezberdinak, eta saiatzen gira interakzioa sortzen. Gauza da, ohartzen gira, beste arazo adierazgarria da, gai sensibleak lantzen ditugunean, interakzio horiek ikamika edo tentsioak areagotzen dituztela. Aipatzen ditugunean gertakari, segurtasun mailako gertakariak edo nomadak instalatzen direnean gure herri batean edo eraso sexista bat badenean edo arrazakeri arazo bat badenean, olako gertakari homofobak, olako gertakari bat lantzen dugun aldi oro, sare sozialetan eskuin muturreko edo ideia atzerakoiak areagotzen dira. Eta iduridu pizten dugula aldi oro su berri bat, eta hor zeratzen askatzen direla zezenak. Komentarioak arauen kontrakoak dira, irainak izaten aldira, mezu arrazistak, nomaden kontrakoak, oso urrun joan daiteke eta pasatzen dugu denbora mezu iraingarriak eta ezabatzen. Eta oso adierazgarria da sare sozialek sortzen duten. Gure herrian eztabaida demokratiko bat eta lasai bat instalatu ordez, hedabideek normalean egiten dugu nahi, gure helburuetako bada,
Holakotan, pixkat kuadroz kanpoko erreakzioak sortzen ditugu. Eta beti eztabaida izaten dugu nola zabaldu eta sare sozialetan eta ez eragiteko olako erreakzioak. Eta argigarria izan zen, Ziburun nomadak instalatzen dira, ez da toki aski nomadentzat, familia ibiltarientzat. Eta beraz, instalatzen dira nun nahi, kirol terrenoetan, eta ondorioak badira. Beti kalteak ere izaten dira, terrenoak ondatzen dira eta bar. Beraz, herritarrak sutean jartzen dira, askotan. Eta Ziburun lortu zuten adostasun batera iristea, haiekin, diru bat, alokairu bat bezala martxan jarri zuten, eta konpondu zuten modu positibo batean, eta mezuak arrunt kontrakoak ziren, positiboak ziren mezuak. Eta ondorioz, hor ikusten da, kazetariek gizartearen eta arazoen beste ikuspuntu bat ematen dugunean, erreakzioak bestelakoak izate aldira. Arrazistek ez zuten lekurik momentu horretan. Ez zuten hitza hartzen, arazoa konpondu zen. Eta hor, lotura ere, ardura, politikoen ardura. Politikoek lortzen baute konpontzen, erantzuten gizarteko egiazko arazoei, realak direnak, ondorioz iritzi publikoan ere eragina badu. Ez dut arrunt erantzun berbazure galderari, baina. Ongi, bai. Hori, Iñakirentzat hor besteari bat hartuta, fake newsen edo inpaktuari buruz, ez? Azken finean, imaginatzen dut hor badagoela tentsio bat komunikabidentzat, ez? Inpaktua bilatu beharra, porque azkenean komunikatu nahi da, eta nahi da heltzea jendeari, eta komunikazio ona edo kalitatezkoa oreka hori mantentzea, nola egiten da, agenda setina zarataren, askartasunaren eta fake newsen garaietan. Dizut galdera pixka bat. Eta nik ez dut erantzun gozak elasai. Adibidea jarriko eta adibide bat, eta gero nahi dudan esangoet. Oroitzen zarete incineradoraren kontura swap bat, da kredito bat, ordaindu egiten dezu da, seguro bat bezala da desastre bat. Obra publikoetan erabili egiten dena nolabait ere ardura tapatzeko. Eta Gipuzkoako diputazioak zeukan azkeneko momentuan EAJ atera behar zenean diputaziotik onelako swap bat kontratatu zuen 6 milioietakoa. Argitaratu genuen 6 milioien berri hori. Eta horrengo egunean argitaratu genuen joan zirela ospatzera angula batzuk janda hartzakera. Kriston deskonpensazioa dago berri batek ekarri zuen ondorioen eta besteen artean. Eta niretzat hor daukagu arazo bat eta oso kulturala. Eskandaloaren eskema horretan, askoz gehiago inporta digu gaur egungo gai batetara joan da. Eskandaloagoa da Arantxa Tapia aholkulari talde horietako batean egotea, gure erakunde gaitasunik ez eukitzea ezer ez egiteko baino. Galdu izana gaitasun instituzionala beraien kabuz daukaten jendearekin diseinatzeko plan industrial bat, lege jakin bat edo dena dalakoa, ez? Orduan, eskema horretan nik uste gu ateratzen garela galtzaile. Eta hala eta guztiz ere, hau esan da, iruditzen zait, pozoiei orokorrean oso resistentea den espezie bateko kide garela. Espeziea ez dakidean Euskal Herritarrak edo Ezkertiarrak edo zer, baina gu ez izan gara superpopekin, espizarekin, kronikaz marzianasekin. Eta izan duen eragina ez da izan printzipioz gure diskursoek planteatzen zuten bezain tragikoa. Ez gaitu egin, horrek berez ez gaitu egin, askoz ere dependienteago, askoz ere matxiruloago, askoz ere ez dakit inkonstienteago sistema politiko eta ekonomikoaren kalte guztiez. Iruditzen zait, azken batean, estrategia dela gakoa.
Eta gu estrategien menpe gaude. Ez baldin badasmatzen estrategietan, guk kontatu ditzazkegu marabilak, eta esan dezakegu hijitoak direla etnia avantzatuago bat, eta beraien kulturatik jaso beharko genukela, baina ez du funtzionatzen. Funtzionatzen du estrategiak funtzionatzen duenean. Eta horretarako importantea da askatasunaren aldeko mugimendu bat izaten jarraitzea, garapenaren ideiari eustea eta garapen horretarako egin behar diren inbertsioak termino material eta kulturaletan egitea, alegia, garapena ez izatea mito, bueno, ez gaitezen sartu rollo filosofikoetan. Eta gero eskubidei lotutako garapen politiko bat ematea. Eta estrategia hori ondo doanean, eragin hobeagoa daukagu, gure notiziak hobeagoak dira. Eta bestela, gehiago egiten dugu, Superpop, Crónicas Marcianas, Cristal, La Dama de Rosa, baina horrek daukan eragina ere ez da gure diskursoetan agertzen den bezain grabea. Erreferentzia dira espainolak eta zuentzat superzaharrunoak. Baina, bueno, Instagramen ikusten duzuen horren guztiaren destilazio bat teleserietan, paperean eta programa zeatan. Pentsatu hori, eta hori izan Superpop, hori izan Crónicas Marcianas, eta bar. Orduan, baitara iruditzen zait, askotan gure diskursoa eramaten dugula punto tragiko suizida batetara, ez diona bat ere mesederik egiten gure helburuei, daudela nautu da, berriro diot, estrategia, ezin diogu oku egin estrategia onak eraikitzeari, eta horretan komunikabideak lagungarri izan gaitezke. Ezin duguna da hori konpondu. Estrategia txarrekin, gu jodiuta gaude. Bueno, erantzun diazu azken galderei, zizkat. Maialenekin blokea bukatzeko eta azken galdera bat botako izuet iruroi. Lehen zintzilik utzi duzu, porque bota duzu hola titular bat, bietan eragin behar dela, baina sare sozialetan nagusi da eskuin muturra, nagusi haiek kudeatzen dituzten nagusiak eskuin muturrekoa dira, algoritmo haiena da, zuk aipatu duzu, ez? Ni galetu nahi nizun, estrategia orain inakik ere aipatu du, eskerrak honen inguruko lehenengo irakurketa uste duzu asmatzen duela, badu estrategiarik, edo ez dagoela ikuspegi bat nolabait hor estrategia bat lantzea batzutan makiabelikoa dela, sare sozialetan, eta askotan planteatzen da, nolabait, dikotomia bat, edo horietan agian ez, alternatibak sortu behar dira, eta horietan bai, bietan bakitzango jasula, baina hori nola, eta pixka bat, zein den zure irakurketa ere eskerrak daukan ikuspegiaz, honetan. Bai, esatuko aipatu benan estrategian hain dutolan baietz buruegaz, hori askotan makiabelikoa dirudien arren, eske beharrezkoa dira eta estrategiak egon badaude, neutrotzat saltzen dizkiguten gauza horietan, edo esentzialak eta berezkoak bezala saltzen dizkiguten gauza horietan, horien guztien atzean estrategiak daude, plana daude, politika dago, ez? Hori, bietan jarrai, bai, kontua da, hor jarraitzen dugun bitartean, batetik, herri gisa, hainbat ere muta, baina komunikazio, herri bezala zer, nola eta nondi komunikatu nahi dugun pentsatu behar dugu, eta hor, inbertsioak eta apustuak egin behar dira, izan plataforma alternatiboak sortzen, izan bestelako, uste dut, komunidade moduan hartu behar direla erabakiak, eta estrategiak behar direla hor jarraitzen dugun bitartean, espazio arnazgarriago, egiazkoago, konfiantzazkoago eta binkulazio handiagoa dauen eremu horiek eraikitzeko gutxinak. Ez da arraza izango, baina uste dut gauza zailagoak ere eraiki izan dituela herri honek beste itsaso okerrago batzuetan. Eta bestetik, estrategia aipatu da, eta hau, eremu feministetan askotan bota dut, inoiz ez hosti erosi proposamen hau, baina hor gorputza, jarraitzea erabakitzen den horretan, gorputza jartzen deurien horiei, babes bat, eskaini barriaki, ez? Izan alderdi politikoetatik, mugimentatik, feminismotik, oso zaila da espazio horietan borrokatzea, eta uste dut hor dauzen bozeramai eta pertsonek gorputza eta hotxa jartzen deurienean behar dela babesare bat. Eta hor, hainbat mekanismo dauz, adibidez, nik olako galderak askotan botatzen dut, adibidez, troll feministak behar diren, beti izaten duzti ezetz, eskuin muturraren estrategia dela, eta ez dugu zela trollak egin behar.
Baina uste dut, gu askotan zintzoegia gara, onegia gara, eta ez dugu pentsatzen zelai horretan dauzen joko arauen arabera, partida, ez? Eta partida jokatzera bagoaz, jakinda joko arauak zeintzuk diren, pues vamos a ganar, no? Zagoazen jokatzera partida ondo, ez? Orduan hori hor geratzen den jendeari eta hor egiten diren inbertsioi babesare bat eskaini behar daki, ez? Olako espazio violentoetan non etengabe, bueno, de hecho, saritzen den algoritmoa da erreakzio bortitzena, oza, zenbat eta erreakzio bortitzagoak eukin eta jeiteo gehiago eukin adibidez Twitterrean eskuinetik, horrek dira Twitterreko algoritmoak saritzen dituenak, ez? Orduan, hor daudenei babesa eskaini behar jaki, Eta gero, hori kontrako, iesa momentu baten adibidez Elon Muskek hartu zegoenean Twitterra gonzanolako exodo bat, baina ez dakite exodo horrek zenbat iraun zegoen, uste dizen zela lilura bat momentu baten, baina gerora geratu da pixkator, hor behar da inbertitu. Eta gero bestetik, aipatu zule Nikolek esan deuela askatasunarena, zelan eskuinak hor hartzen duen, ustez, sare sozialetan asko egiten dela ideien borroka egiten ari dela kontrolatu gabe, ez? Eta adibidez, guk eskerretik edo pertsona batzuentzat askatasuna zer dan, zaintza zer dan, ondo bizitzea zer dan, eta hori kontsumitzen deurien jendean, ondo bizitzea zer dan, askatasuna zer dan, eta zaintza zer dan, seguramente diferentea da, ez? Eta hor badago pugna bat, eta uste dut, lapurtu dozkuen gauza kontzeptu eta iruditegi horiek berreskuratu behar duguzela eta bete behar duguzela edukiz, eta horbe badekogula borrokatzeko lubaki bat. Eta gero bestetik hori konfiantza sareen indartzea. Egiaren krisiaren uste dela ez garela konstiente ze krisi datorren, eta orain inteligentzia artifizialaren erabilerarekin ustot oraindik eta jebiagoa edo gordinagoa izango dela krisi hori. Eta niri, kasetaritzan beti esaten doztien, objetibidadea ez da existitzen egiazkotasuna bai. Eta orain, bigarren premisa hori bai zalantzan dau, ez? Orduan, uste dut horbe, sortu behar duguzela konfiantza sare batzuk, eta eskaini behar dutzegula adibidez, eta baideken ikuspuntutik herritarrei leialtasun, ez dakit leialtasun kontratu bat, ez? Baina paktu bat. Eta hor gu bai saiatu behar garela, hori, egiazkotasunaren printzipio hori defendatzen eta inbertitzen horretan. Ez dakit erantzun dututen, baina estrategia argi ez dekot, baina behar dela, seguro. Bai, igual bukatzeko, bai, galdera bat askarra gero partea ere ireki behar dugu, ez? Bale, albauzue, galdera bat iruentzako, askar, galdera, potolo da, baina, jarri ditugun gainean, ez? Askartasunaren garaia, fake news, mediazio egitura krisian, eskuineko balioak gorantza, misoginia gorantza, rasakeria gorantza, eta horri aurre egiteko, besteak beste, helen aipatu dira beste elementu batzuk, beste antigorputz batzuk, baina guk aspaldi dara magutxe egiten, komunikazio esparru propio bat behar dugula, gure komunikazio molde propioak sortu behar ditugula, ez dakit hortik argi printza batekin bukatzeko, nola ikusten duzuen hori, eta nondik eragin beharko genukeen, zer behar diren egiturak, inbertsioak, aipatu dituzue gauza batzu, baina pixka bat, eta hori, albada argi printza batzuk botatzeko iuntasun honen erdian. Lehen aipatu zu monopolioaren aritik hasiko dut. Nire azalpena, frantses estatuan 180-85, edabiden 180-85, jabe finantza munduko, industria munduko jabeek dituztelako haien esku. Horrek asko eraldatu du prentsa, kazetaritza, frantses estatuan gaur egun ez da edabide independenterik oso gutxi, 185 iritsi girenean gutxi. Gutxi batzuek lortzen dute beste eredu ekonomiko batzuetatik baien independentzia lortzen, eta hor da nire ustez klabea. Eta guk
Euskal Herrian uste dut badugula bide alternatiboak bilatzeko joera, halabeharrez, inposatzen digutena saiesteko, eta bide horretan eredu ekonomiko, bestelako eremu ekonomikoak dituzten tresnak eraikitzeko gaitasuna eta esperientzia erakutsi dugu. Eta nire ustez hori izango da gure gizartea edo babesteko manera eraginkorrena, enpresa handi eta interes politiko nagusien kontra arituko den diren tresnak biziarazteko. Ipar Euskal Herrian beste realitate bat gertatzen da, eta da monopolia luzaz edabide batzuek izan dutela, eta pixkanaka edabide horiek ari dira urruntzen Ipar Euskal Herritik urrunago hartzen baitira erabakiak. Zuduest adibide bada, gero eta gehiago Bordaletik erabakitzen dira eta Bordalen daude baliabideak, gero eta gehiago fusionatzen dira erredakzio txikiak, eta pixkanaka Ipar Euskal Herrian Zuduestek ez du heldulekurik, ez dago presente, gero eta gutxiago. Bestalde, zerbitzu publikoak, France Bleu eta France 3, ari dira mutualizatzen gero eta gehiago haien erredakzioak, hori lotua da diru eskasiari eta eredu ekonomikoari, edabideen krisiari eta estatuaren krisiari. Eta gero eta gehiago mutualizatzen, horrek ere urruntzen ditu. Eta pixkanaka ari da gure lurraldea desagertzen edabideen panoraman. Dena Akitania mailan pentsatzen delako, edo departamendu mailan pentsatzen delako, eta pixkanaka gure lurraldea ikusezina da. Eta ondorioz, are garrantzitsuagoa bilakatzen da, tokiko edabideen garapena eta diru mailako independentzia bat izango duena. Nik esango nuke orokorrean ez garela kontziente daukagun sortu dugunaren garrantziaz. Beti jokatzen da bihar derrigor aterako bagina bezala, eta hori ez dago bermatuta, eta horren kontzientzia izan behar dugu. Eta baliteke erabaki behar izatea, bihar ez ateratzea, baina erabaki behar da, ezin du izan gertatzen den zerbait. Nik ez daukat arazorik, baldin eta erabakitzen baldin badugu, bestera batera egin behar dela, egunkaria, papera, hizkuntza, territorioa, izan dadila estrategia azkar baten, zuzen baten baitan, eta iruditzen zait hori planteatu daitekela, baina ez dadila izan, ez dugulako egin behar genuena egin, hori bat. Hortarak uste dut behar direla konpromiso komunitarioak, horiek mantenduta berpiztu behar diala, eta horrekin batera politika publikoak. Bestela jarraitzen dugu, esan dut pozoiei oso resistentea garela, baina, egunero ere gure pisaren baso bateatea igual ez da oso terapia ona bizimodu bezala. Orduan, uste dut, behar ditugula politika publikoak bihurtuko gaituztenak, berez, komunitarioki lortzea izan dugun potentzia hori. Gurea oso ezoikoa da mundu osoan. Inkluso Mediabasken kasuan ez, dago arriskua Ipar Euskal Herria bihurtzeko basamortu informatibo bat, eta gu bertan lore bat daukagu. Orduan,
hori ez da inon gertatzen ari. Gertatzen ari dena da, basamortuen garapen mugaezin bat. Eta guk abantail hori daukagu, hortarako erabakiak hartu behar dira, eta politika publiko desberdin batzuen bitartez hori indartu daiteke eta sortu daiteke ekosistema bat, ez dena oinarrituko ez langileen sakrifizioetan, ez dogma funtzionatzen ez duten dogmetan, eta baita ere izango den askoz ere eraginkorragoa egin nahi ditugun gauza horiek guztiak egite aldera. Batez ere, boterearen ikuspuntutik, askatasunaren ikuspuntutik, garapena eta eskubideak. Bai, guztiz ados. Horrekin lotuta eta laburrean, beste barik, iruditzen atela gure herriak, asko zegoera txarragoetan, irudi parean dauen panorama oso iluna dela, eta bada, baina gure herriak panorama ilunagoak ere ezagutu ditu, eta orain bat baino botere eta objetiboki gaitasun gutxiagorekin eskuratu duen ondare komunitario guztia, ez? Orduan, asko kritikatu izan da metafora bat da, Goizanek esan zeuen berrian, Euskal Herriak bezituela antigorputzak, joera, ez gauzela joera globalitatik salbu, baina bazituela antigorputzak aurre egiteko, eta oso kritikatua izan zen metafora hori Twitterren, eta uste dut dela egia horrek min egiten deuelako, baina uste dut badala evidentzia bat, azuek aipatuzun lorearen metaforarekin, eta gara eta baina baski izan aldiro horren adibide bat, ostras, hori lotu baldin badugu, hori eta beste gauza, hainbat gauza lotu baldin baduguz, baldintza askoz okerragoetan, zelan ez gara gai, zehazteko estrategia batzuk, ez? Eta marrazteko etorkizuna, eta hor azpimarratzea, hor, mundu globalizatu honetan, estaturik izan gabe, gauzen zaurgarritasun puntuan ikusta, botere politikoa eskuratzeak dekon garrantzia gai honetarako bebai, ez? Botere politikoa behar dugu, zemat eta gauza gehiago erabakitzeko, eta aldik eta baldintza honenetan erabakitzeko, baina gaitasunak egon badaudela, diseinatu behar direla, elkarrekin jarri behar gara, eseri behar gara, eztabaidatu behar dugu, baina zuk ondosuna, ezin da inertziak edo utzikeriek ezin deurila gidatu eremu komunikatiboan gertatzen dena baizik, eta erabaki batzuk egon behar dira horren atzean, hausnartuak, askotan asmatuko dugu, beste askotan seguramente ez, baina eskerri honek aldeu, ez? Eta niretzat hori bera, historiak frogatu duen dana ikusita, niretzat hori bera badaia argi izpi bat. Bueno, eskerrik asko hiruroi, ez dakit galderarik edo badia, bai.